Bazarra jokin juen handiziek, horrek ditxosu lehen izan zutela, horretan egotezan beharra apurtu barik egon ziren, horre munetan zor, apurtu barik dor hartzen duen hartuek, arize, erromalatxien, eta beharra urte guztizen holako handizik alfafak eta erosik. Erozin bien gure iramak eta etxeke horrek ditxosuek, saltzen egon ziren 1917. Da erozin bien, bakotxak budeuna gobernu zaldutxu zen, erotzizu zen parzelak. Bakotxak budeuna mujoiek eta danak, eskritxuro eta danak az. Da gero oin berrota 7 urte, 1 de maion, etorzen temporal mundibet Bermiotik, da portu ziren horrek txosoko hormak. Da gero arrarlateko modurik ez, dirorik ezan egoten atxinek, oin bezazko edipordun ditxiago. Da gobernuek lagundu behar dezebez. Da, bueno, gero honek muta gaztilleruek hasi zen erosten. Berak horre portu gero oso zerretxekotan, beran barku urtetako, eta gero handik urte batzutan, borrego zan, geldi itxosuek. Gaztillerupe bitxi oferzite ban, da batzuk etzu inzalu, nipez.